Kaixo, gaur Itzako zabortegi honen gainetik pasatzen ari naizen bitartean kontatu nahi dizuet zergatik kirola eta zergatik erronkak. Ia, gogoratu, bosgarren kapituluan nola aipatu nizuen hasi nintzen kirol pixka bat egiten. Helburua zen tentsioa jaistia eta ia, no, pixka bat gehiago egiten. Ba, izu, primeran etorri zitzaidan. Nire buruari erronka txikia jartzen izkion. Atzo baino pixka bat gehiago igerian egitea, eta etzi pixka bat gehiago. Insomnioa ez nuen konpondu, baina fizikoki hobetzen egoteak buruari tira egiten zion, aurrera egiteko. Ospitaletik itzultzean, notizia de Gipuzkoako elkarrizketa bat egarri zidan oso bainakik. Hasier dela Iglesiari egindako elkarrizketa bat zen. Kosta zitzaidan irakurtzea. Etxera itzuli berritan neukan umore eta indarrik. Fizikoki eta mentalki hobekuntza txiki bat lortu nuenean adoretu eta irakurri nuen. Nik esklerosian izkoitza lotzen nuen desgaitasunarekin. Eta nola zen posible zaskibaloian jokatzen duen tipo bat egotia. Harrituta nengoen. Derrepentian ordenagailuan eseri eta Googleen bilatzen hasi nintzen. Esklerosi anizkoitza maratoia. Edo esklerosi anizkoitza triatloia. Eta alakoak. Eta makina bat kasu topatu nituen. Mundu guztiz berri bat ireki zitzaidan. Hasierren elkarrizketa hark mundu bat ireki zidan. Eta horregatik dihardut nire historia partekatzen. Ia diagnostikatu berria den baten bat iristen zaion historia hau eta indartzen den. Esperantzara kondenatu gaude eta ia optimismo pizkea batez ikusten duen etorkizuna. Googleen egiten nuen aurkikuntza bakoitza familiarekin partekatzen nuen. Hauek lortu bazuten, zergatik ez nuen nik lortuko. Animatzen joan nintzen. Eta kontu batzen triatloi bat egitea nahi nuelako. Etxean sinatua daukat, ez du dela bat egingo. Baizera, esperantza eman zidan. Akaso enuen gainbera azkar bat izango. Eta nire lana bihurtu zen errekuperatzea. Igerian ilusio gehiago hasi nintzen. Eta hor etorri zen lehen erronka. Erronka edo norbere burua motibatzeko modu bat. Getaria Zarautz, kuadriako guti eta larrarekin batera. Eta apuntatu nintzenean, apirilean, pentsatu nuena zera izan zen. Ia iristen naizen. Hobetzen banindoan ere, lainoak etziren guztiz joan. Ba, iritsi nintzen Getaria Zarautzera. Ustora, hasi eta buka. Beste itxas zeharkaldi batzuk ere egin dituen uda hartan. Eta udazkenean, Donostian, maratoi erdia, Einaut lagunarekin batera. Udazkenean baita ere, diet aldatu nuen, Josuren laguntzaz. Eta, nio, pixu eta volumena ondo galduta, sasoia hartuta, majo hobetu nuen, bai fizikoki eta bai mentalki. Pentsa, burua bera azkarrago zebirkidala pentsatzen nuen, horrek ez du esan nahi, bereziki azkar doanik, eh? Eguneroko bizitzan hobeto aurkitzen nintzen. Gaitza loz zegoela zirudien. Astean egun txar bat neukan, botikaren biharamunekoa. Eta nun firmatu behar nuen astean egun txar bakarrarekin jarraitzea. Pozik, pozik nengoen. Helburuek benetan motibatzen bagaituzte, gu handik tira egiten dute. Eta ni handik tira egiten jarraituko zuten helburuak bilatzen dituen. Ja, bien harriari goroldiorik, ez? Plano personalean, familian, ez dut sentitzen ezer berririk behar dudanik. Asko daukat, nire emazte eta bi alabekin, senide eta lagunekin. Lanean eta kirolean, bai, hor bai erronkak nahi nituela. Lanari buruz hitz egingo dugu aurrerago. Pentsatzen hasi nintzen, ea zer kemango lidakeen pena, eginez izana, saiatu ez izana.
Eta Segama izkorri, mendi maratoia, zegoen, zerrandan lehena. Ama, Segamarra daukat. Makina bat aldiz egon nintzen aizkorrira begira, bere baserritik, bere jaiotetxetik. Eta dezentetan egona naiz, urbixa inguruan, korrikalariak animatzen, tartean, oier lenguzua. Hori zen, egin nahi nuena. Nere asmoen berri Twitterren, eman nuen. Euskadi Irratiko Faktoria saiokoek deitu zidaten, eta ederra montatu zen. Antolakuntzakoek dortxala eman zidaten, eta zeinen polita izan zen. Ikaragarria, ez dago hitzik. Lasterketa berez, izugarria da. Egan eramaten zaituzte. Jendea bazter guztietan dago eta zure izena horrukatzen dute. Naiz eta zu ez ezagutu. Oso polita da. Baina nik bizi izan nuena, kristona. Lagun mordoan euskan ibilbide osoan zehar. Lankideak aratzen, kuadriakoak aizkorrin. Pablo aketegira bidean, Maider Arbelarren. Jon eta Txomin Urbian, Aitzol Segamara heltzen, eta askoz gehiago, barkatu, baten bat, ahaztu badut. Denak nire kamisetarekin, zenbat bezarkada eman oten dituen, karrera guztian zier. Eta familia Segaman, Maria Maialen eta Katrinekin sartu nintzen helmugan, oraindik oioi purdia jartzen zait, arekin akordatzean. Etzegoen, nik baino irribarre handiagoa zeukanik, ez da irabazleak ere. Ezinezkoa da, beste lasterketa bat egotea, horrelako emozioa sortuko didana. Ezin da, ezinezkoa da. Horregatik, Segama izkorrin, ez dut berriz parte hartuko. Enaiz apuntatuko. Dorsala beste batentzat, izan dezala besteren batek barrutik ezagutzeko sortea. Eta beste lasterketak? Bai, Irati Estrem, Hiru Handiak, Azpeitiko Domusa, Baie Detena, Leherrak izan dira denak. Ez da leia erakartzen nagoena. Aurrenak irteran ere ez ditut ikusten barren. Beste zerbait ematen didate lasterketek. Nigandik tira egiten dute. Osatu egiten ditut. Eta akaso ez da lasterketa bat izatea kontua. Akaso helmuga bat izatea da. Nere buruaren gandik tira egiten duen erronkatxo bat izatea. Orain, Segama izkorri hartaz akordatu nuk berritan. Ostera ergunkitu naiz. Eta hemen utziko dugu gaurkoz. Aio. Besarkada bat. Jon Lagunak Laponia deitzen dion asmatutako toponimoa duen baso eder honetatik. Eskerrik asko hor egotearren. Nirekin edota behar duen edozein pertsonarekin. Aio, urren artean.